zer dute aman komunean honek? Honek. Eta honek? Ba hiruren ideiek jatorri bera dutela. Hiruen ideiak objektu berdinetik datoz. Hiruren ideiak liburu batetik datoz. Ei! 18 urte bitarteko jendea zerate kasualidade? Horrek igual ja gehiago ditu. Ba, lehiaketa berri bat egu zuentzat. Gogoratzen zeate duela urte batzutako Nola zen? Booktuberboom. Booktuberboom. Bantzeko zerbait datorra urten. Eta nola du izena? Liburu, ari, bum! Berriro esango ditu irazuetan egin. Vale. Bum! Zegin behar da. Bueno, begira, hemen inbarra zutena da, lehenengo gauza, liburu bat irakurri. Bira. Vale, bat, Euskera. txinez bat. Bai. Eta norbaitek zailtasunak baditu liburu aukeratzeko, jakin webgunean zerrenda badaukazuela norbaitek por lo que sea, dauka, bueno, pasatzen bat zaila aukeratzea, inspiratua. hori da. Eta behin irakurrita zegin behar da. Iruzkin bat, baina iruzkin bat nahi dezuen formatuan, izan daiteke testu formatuan, audio formatuan, bideo formatuan, Egin dezaketan zerki bat. edo zein arte disiplinetako iruzkin bat nahi dugu. Ez da onartuko IArekin egindako lanik. Ez egin tramparik. Hau da, IA animatzen zareten. Barkatu. zaudena berez egin behar da azaroaren 24 baia baino lehenago. Ez alda 23a? 24 esango nuke. Txekeatuko dugu. Azaroaren 24a! Azaroaren 24a. Azaroaren 24a. Azaroaren 24a. Beraz, denbora dezue irakurtzeko eta geroko iruzkina ondo pentsatzeko, ejekutatzeko eta inguruko guzti erakusteko. Eta imaginatu ja nahi gabe prokrastinatzen aritu zeatela eta iristen zeatela azarora eta ez dutela zer irakurri, lasai, badaude liburu finak ere bai. Bueltako bat hartu eta hori iruzkina egin. Eta zalantzaren bat baldin badago, sartu webgunean hor daudela oinarri guztiak. Eta bestela, galdetu irakaslei hortako daudela. Eta garrantzitsuena, saria daude? Ba noski, 3 sari daude. 3 sari. Baina, ez dizkizugu esango. Ya está. Animatu.